Kaixo artistak, jada, 8. igarkizunarekin gaude. Gogotsu, zenbat asmatu dituzu oraintxe arte? Beno, hurrengoa uste dut oso erraz eta tita asmatuko duzula. Ezetz asmatu? 2 ahizpa dira. Bata, nire izeba. Bestea, nor da? Berriro, baina gogoratu ahizpa zer den. Zu neska bazara eta zure gurasoek beste neska bat izan badute, ahizpak zarete, ezta? Orduan pentsatu, Eta izeba gogoratu nor den. Izeba doizeko, izeba eta osaba, baina ezin dut esan noren ahizpa den, bestera erantzuna. Beraz, 2 ahizpa dira. Bata, nire izeba. Orduan bestea, nor da? Ea pausatu nahi baduzu pentsatu, badakizu. Ama! Oso ondo, bazenekien ez da hau erreza zen garrantzitsua den gure ama. Eta zenbat familiako kide garrantzitsu ditugun, Gure izeba ere bai. Eitu, beste irudua jarriko dizu. Ize ondo amarekin. Beno, zuoi gustatu izana espero dut hurrengo igarkizunera arte.